Ekin diogu aste berri bati, asken asteari, elmugara iristen ari gara, eta bide horretan, aurrera egin ezin da dabil, Kevin Peponet Lapurtarran, gaurko bilasterketak bertan bera gelditu baitira aize faltagatik. Beren bidea taldean egiten ari dira ere gaur, zeigarren ustaira ekarri ditugun Euskal Kirolariak. Alberto Munarriz kide den waterpoloko selekzioa final laurdenetara zailkatu da. Final laurdenen atarian gelditu da Jose Mari Basterra Otxoaren belar jokeiko selekzioa, baita Ainhoa Hernández eta Nerea Pena kide diren eskubaloi taldea ere. Ataria zen Usain Boltek badu ordezkoa, Marcel Jacobs italiarra, bera da 100 metrotako olimpiar txapeldun berria. Ordezkoa bilatu baino, bere izena azpimarratu du Elaine Thompson Herard jamaikarrak. Bigarren ez egidan irabazi du 100 metrokoa eta marka olimpikoa sarri du. 33 urte ziren, ez dela horren azkar korritu emakumezkoen olimpiar final batean. Errekorra egin du ere Yulima Rojas venezuelarrak. 1985ean jarritako muga, 26 urte beranduago gainditu da. Igeriketan, bi izen propio nabarmendu dira aurtengo Tokioko olimpiar jokoetan, Kelet Dressel eta Emma McKeon. Bien artean, 12 domina lortu dituzte. Domina bat baino gehiago kolkoratu baino, urrezko domina elkar banatu behar izan dute, Mota Izabarzen eta Jan Marko Tanberi atletek. Urrezko domina batez, 3 irabazi dituan zanek, dominen pozaren atzetik etorri dira baina, eraso matxistak. Argia baino indar gehiago du sarri itzalak, egoera honetan kasu. Zanek, egokorean irainak jaso ditu bere horrazkeragatik. Emakumeek ilea hainmotz ezin dutela eraman argudiatuta. Eskuratutako zilarrezko dominak baino jartzun gehiago izan du Raven Sanders estatu batuarraren maskarak eta aldarrikapenak. Oihartzun handia izan zuten Simon Bailsen adierazpenek ere. Hainbat finaletan parte hartzeari uko egin eta gero, oreka barrako finalean parte hartuko duela iragarri dute. Jokoen azken ondarretan, ziur egongo direla oihartzun izaten duten albiste gehiago. Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Liz Hartel. Danimarkarra zen Hartel. 23 urte zituela, alaba zaurdun zela, poliomelitisaz gaixotu zen. Gaixotasunak gorputza paralizatu zion, eta medikuek esan zioten ezingo zuela berriro zaldi gainean ibili. Elbarri gelditu zen, gerritik behera. Hala ere, zaldi gainean lortu zuen zalditik jaistean falta zuen oreka. 1952ko olimpiar jokoetan hartu zuen parte. Gizonen aurka, lehiaketa berean. Hartelek zilarrezko domina lortu zuen. Eta olimpiar jokoetan zaldiketan domina lortzen zuen lehen emakumea bilakatu zen. Gizonen aurka eta desgaitasun fisiko handi bat edukita. Beste zilarrezko domina bat irabazi zuen 1956ko olimpiar jokoetan. Dominak baina gehiago, Hartelen lorpen handiena Europako lehen zaldiketa zentro terapeutikoa sortzea izan zen. Momentuz ez ditut helburuak jarri, uste dudalako, ba bueno, nola aiteko momentua bizi behar dudala, ez dudala gehiegizko helburuak jarri behar, hortaz, ba bueno, nire xede nagusia bertan egotea izan da urte osoan, eta momentuz ditut zera helmuga gehiago jarri. Entrenamenduetan egin dituzu mugimendu berdinak egite dituzu, nahiko lasterketa mekanikoa da. Orduan, ba, 13 segundo horietan ez duzu ezer berezirik pentsatzen. Psikologikoki egin beharreko lanak egin ditugu, uste dugulako, ba, bueno, ba, helburu hain garrantzitsua izan da, nolabaiteko prestaketa bat egin behar dela baita zentzu psikologikoan. Konfiantza nire ganako eta baita nire eremuarekiko konfiantza indartzea, jakitea orain arte egin dugun lana optimoa izan dela eta bere fruituak ematen nahi dituela momentu hauetan. Orduan, batez ere konfiantza zentzutan. Tagako zehatz bat izan, orokorrean ikuste behar bezalako eremu batean egon naizena entrenatzen,
familia eta lagunen babesa izan duela prozesu guzti honetan, eta nik uste hori izan dela nahiko klabe. Lasaitasuna izan dela, helburu horiek betetzeko prozesuan konfiantza izatea, baita nire entrenatzailearen lanan sinestea, eta orokorrean lasaitasuna mantentzea momentu erotan.